helburu sozialen gakoa markatzea, hornekin erabakitzen dugun gure zergaren portzentai hori, hau da 0,7 nora bideratzen den gure zergatik. Orduan, aukeratzen baldin badugu helburu sozialak, diru hori joango da egiten dugun proiektuetara. Gu nahiko pozik gaude, zeren urtero pixkanaka portzentai hori askuntzen du, baino aldi berean kezkagarria da, zeren 35 urte dituen baino gutxiago pertsonak ez dute ezer markatzen. Agian da, hau dena ez dakitena, agian horrezagatik da, eta bestela, agian badaude ere bulo batzuk esaten, markaltzen baldin baduzu, aulkia edo bestea, diru gehiago ordainduko duzu azkenean edo itzuliko dute gutxiago, eta hori ez da egia. Adina duten pertsonentzako, ingurumenaren alde ekintzak eramateko, esklusio sozialetan eta pobrezian dauden pertsonentzako, hau da, badaude hainbat pertsonak hemen atzean, eta benefiziatzen dira honekin.